Arratsaldeon ikusentzuleok ongi etorri gaurkoan ere eskainiko dizugun eskubaloi partida interesgarri honetara. Gaurkoan Tolosa Eskubaloia eta Balonmano Carabanchel Madrilgo taldea izango ditugu aurrez aurre. Eta beti bezala 28 kanala tokiko telebista eta Tolosa CF Eskubaloia taldearen YouTubeko kanaletik ikusi ahal izango duzue gaurko partida haundi hau. Egun berezia da gaur Tolosan, Kaldereroak, inauterien aurreko eguna. Agian notatuko dugu publikoaren presentzia beste tamaino pixkat bajuxogoa izango dela. Baina, bueno, taberna eta maldima zaudete, gazte lokal eta maldima zaudete, badakizue, animatu, Tolosa Eskubaloia, beharko dueta. Gogoratu hemendikan 15 minutura hasiko dela partidua, partidu garrantzitsua Tolosarentzat. Badakigu oso zail dagoela gauza zilarrezko mailan aguantatzeko aurten, baina itxura ona ematen ari da taldea azkeneko partidu guztietan etxean batipat, eta irabaztea falta zaigu, eta hori da lortu nahi duguna gaur, 2 puntuak etxean geratzea. Gaurkoan gainera bakarrik argituko nahi zemen lanean, besteetan Aitor Helduaien handia izaten dugu hemen gidari. Gaurkoan ezin izan du etorri, Txamako komentarista fina ere horre oten da. Bakar hemen berari laguntzen baino gaur kamiseta jantzi eta behian dakagu, ea partiduna egiten duen. Eta Iker Galarza, beste eskubaloia dituak, ezin izan du etorri, zorionetako jai bat edo zuen bere seme alabena, eta, bueno, hemendikan besarka daundi bat, Ikerri, Aitor Helduaieni eta Txamakori gero oso emango diogu besarka da. Ikus ezagun, aurreko astean izan dituen emaitzak, Kobadonkako 31 eta Tolosako 27, Tolosa hortxe egon zen, aurreneko zatian aurretik joan zen, baino azken aldian pasatzen ari zaiguna, pasatzen berriz ere, azkeneko 10 minutuetan txakalaldia izan zuen Tolosak, ez zuen asmatu, atakeko jokuan gehien bat, eta Kobadonkak talde oso noa du, eta partiduari buelta eman zion. Zuboso Lars Palmak 22-15 irabazi zion Amenabar Zarautzei, Zarautz azken aldian gainbera dijoa. Baja asko izan ditu, Xabat eta Ira eta adibidez, eta esan den diatenez, asteburuetan errekuperatuko dituzte, beraz, 2 puntuak lortzeko aukera duten. Alarko Ziudad Realeko 27 eta Cajasurdo Kordobako 26, Alkobendasiko 33 eta Gijón Jovellanos 17, Gijón Jovellanos gure aurretik da, eta ikusten dugu ez dituela emaitza onak ateratzen, beraz gaur irabazizkero aurre hartuko genieke, eta hori notizi ona da Tolosarentzat. Barcelona B, Lasa 37, Cisne de los Sauces 30, Handball Bordils 28 eta Biberos Errol Nava 24, Teukro 27 eta Torrela B 25, eta BMC 24 eta MMT Seguros Zamora 24. Horixek izan ziren, aurreko astean izan genituen emaitzak, eta orain goazen sailkapena ikustera, lehenengo postuan bai dago, aurreko astean hemen Usabalen ia 2 puntuak irabazi genituen taldea, Teukro, 35 punturekin, bigarren Zumosola Esparma dugu 32rekin, Barcelona 30rekin, Seguros Zamora 29rekin, eta Alarko Ziudad Real 24 punturekin. Hoietxek izango lirateke fasea jokatuko luketen taldeak, baina kontutan eduki behar da, Barcelonak ezin duela fase jokatu, goiko Asobalen beste Barcelona bat baita dago. Orduan, 6. postuak hartuko luke Barcelonaren lekua, Alkobendasek, 23 punturekin dagoenak, 6. Gero 7. Torrela Bega du 22rekin, Cisne Los Sauces 21 punturekin, Kobadonga 21 punturekin, BMC gaurko Tolosaren aurkari 16 punturekin, beraientzat oso garrantzitsua izango da irabaztea, zeren Bordils eta Amenabarrek beraien arte jokatzen dute, eta horre puntuak dantzan egongo dira. Cajasur Kordoba 11garrena 15rekin, Handball Bordils 15 punturekin 12garrena, eta gero beko partean hortxe gaude, bai, 14garrenak Amenabar Zarautz 14 punturekin, Gijón Jovellanos 5 punturekin, eta Tolosa Eskubaloia 3 punturekin. Gaur irabazizkero Gijón aurreratuko genuke. Eta orain ikusiko dugu ea zein izango den gaurko jardunaldia. Ikusten duzu bezala Tolosa BMC-ren aurka jokatuko du. Amenabar Zarautz Handball Bordils partidu oso garrantzitsua hor azpiko zulotik atera nahi duenak. Bordilsek irabazizkero zuloa, 4 puntuko zuloa egingo luke, eta Amenabarrek irabazizkero zulotik atera egingo litzake. Bai?
MMT Seguros Zamora Alarko Ciudad Realen aurka, Cajasur Córdoba Alcobendas, Gijón Jovellanos Barcelona B Lasa, Cisneros Sauces Zumosol Als Palma, Viveros Erol Nava Teucro eta Torrela Vega Covadonga hoize izango dira gaurko partiduak. Eta orain momentu batean nire mikrofono utzi eta beherontz joango naiz ea BMC-ko entrenatzailea eta Alex Noguesi hitz batzuk ateratzen dizkiodan. Etxoin momentu bat. Bueno, sí, está con nosotros Javier Martín, entrenador del balonmano Carabanchel. Buenas tardes, bienvenidos a Tolosa. Buenas tardes. Bueno, un partido, vamos a decir que si miramos en la tabla parece que puede ser fácil, viendo que el Tolosa está último, pero si has seguido nuestras retransmisiones habrás visto que los últimos dos partidos contra el primero y el segundo el Tolosa ha dado mucho la cara, ha puesto las cosas muy difíciles. ¿Qué partido esperas hoy aquí? Bueno, tal y como dices, la posición en la tabla de Tolosa es un poco ficticia. Está compitiendo con todos los rivales y espero un partido duro, espero poder estar a la altura y competir. Y bueno, luego pues llegar al último tramo e intentar conseguir la victoria. ¿Cuáles van a ser las claves del partido? Bueno, si podemos conseguir un poquito de ritmo, poder defender a su jugador un poquito principal y la conexión con los pivotes y bueno, sobre todo en defensa nuestra, por nuestra parte, sobre todo en defensa. Bueno, que tengáis suerte y a ver si se quedan los 2 puntos en Tolosa. Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Bueno, eta orain Alexekin hitz egin nahi nuen, baino Alexek alde egin duela esango nuke barrura beren jokalariei azkeneko hitzak esatera. Beraz, gaurkoan ez dugu izango. Alexekin elkarrizketa hori bai, partida bukatuta gero, berarekin egongo gara. Javier Martín, balonmano Carabanchileko entrenatzaileak zer esan duen. Tolosaren atakean jokalari klabe bat badago, Ioritz, eta hori geratu eta bibiko jokaldiak pivotearekin. Horiek dira, berak esaten duen Tolosa geratzeko klabeak. Bueno, ikusiko dugu. Ne baldin baduzue orain ikusten duzu bezala, balonmano Carabanchelen alinez ikusten dugu, 6arekin Julián Feijóo, 7arekin Carlos Barroso, 8arekin Miguel Martín Cifuentes, 9arekin Rubén Sánchez, 10arekin Alejandro Martínez, 13arekin kontutan eukitzeko mutila, Espainiako selekzioko junior taldean jokatzen du Juan Muñoz de la Peña, 15arekin Alberto Sanz, 16arekin Álvaro Olivares, 17arekin Óscar Álvarez, 18arekin Gonzalo Feijóo, 21arekin Jaime Gallardo, 24arekin Reda eta orain datorren abizena ea nola zen dugun, Boi Founasen, 51arekin Lucas Rico, 55arekin Álvaro Arenas, 56arekin Cecilio Jiménez, 89arekin Gonzalo Arenas. Horiek balonmano Carabanchelen jokalariak. Eta orain Tolosako jokalariak ikusiko ditugu. 3arekin Joseba Garmendia Txamako ben komentaritza lana egiten den mutila. 6arekin Estanis Arzuaga gure kapiteina. 7arekin Aitortxo Iturralde. Hor defentsan zerrojo lana egiten duen mutila. 8arekin Julen Garzia. 9arekin Ioritz Goikotxea Magik. 10arekin Mikel Zuluaga. 11arekin Aitor Díaz de Cerio. 14arekin Inigo Arratibel, 16arekin Urtzi Otegi, gure Aizman atezaina, 17arekin Asier Zubiria, azkeneko partidua etxekoa itzela izan zen, berea, ea gaur ere errepikatzeko moduan dabilen, 18arekin gure kukoa Iker Ortiz, 19arekin Aitor Ibarguren, 25arekin Andoni Zubeldia, 28arekin Dani Mendino eta 29arekin Asier Larrañaga eta 76arekin Lander Casado. Hoi esek izango dira Tolosak gaur aterako dituen jokalariak. Kanpoan gaur geratu dira Mikel Amiano, Eneko Ziganda eta Jon Baena. Eta badirudi pixkanaka Usabal betetzen ari dela. Bueno,
bete edo jendea etortzen ari da, nik uste nuena baino gehiago, gardak izuen bezala kalderero eguna dugu Tolosan, eta kaldereroetan jendia gogoz egoten da, boltsilloa beteta, festako goguarekin, eta bakizue, Tolosak eskubaloiak duen abantaila bat, telebista zuzenean partiduak ikusten aukera izaten da, eta pentsatzen dut tabernetan ikusten egongo dira. Eta hortxe ditugu balomano Karabantxeleko jokalariak. Txala handi batekin hartu dituzte. Eta gogoratu kontutan hartzeko jokalaria Juan Muñoz de la Peña izango dela, 13 zenbakia, kresta moduko batekin etorri den jokalaria, horrezkerrean dagoena. Eta orain Tolosako jokalariak aterako dira kantxara. Ereserkia eta guzti, hortxe da Tolosa eskubaloia, txalondi batekin hartzen ari da gure ikusleak. Gaurkoan bai, gaurkoan 2 puntuak nahi ditugu etxian. Txalondi bat. Hemen ere jende ilustre asko torri da, trufo handia, Kaminos ere hementxe dugu, jokalari hoia izandakoa niri eskua maten oraintxe. Eta bueno, ea ba nola azten den partidua. Orain txeko kanpoko jokalariak aurkezten hasiko dira, bostarekin Martin Llopis. 6arekin Julián Feijó. 7arekin Carlos Barroso. 9arekin Ruben Sánchez. Barroso hau pivotea da kontuz honekin, pisu askoko mutila da eta. 13arekin Juan Muñoz de la Peña, lehen aipatu dizuedan mutila, erdian jokatzen du, egundoko latigoa daka, bisioa, jokalari oso kompletoa. 14arekin Álvaro Olivares, 15arekin Alberto Sanz, 16arekin Joaquín Olivares, 21arekin Jaime Gallardo, 24arekin Reda Boyfunasen, hau rusoa egin nunga izangoan. 51arekin Lucas Rico, 56arekin Cecilio Jiménez, 62arekin eta 89arekin Gonzalo Arena. Soiesek izango dira balomano Karabantxelek kantxa jarriko dituen jokalariak eta entrenatzailea Javier Martín. Eta orain bai, Tolosako jokalariak aterako dira, txalo handi batekin gaurkoan irabazi egin behar dugu, ez di puntuengatik bakarrik, beste gauzak gehiago bai daudelako, hemen fonduan, eta irabazi egin nahi dulako pertsona on bati eskaintzeko. Hortxe izan dugu Joseba Garmendia, Estanis Arzuaga gure kapitaina, Mariskala, 7arekin Aitor Txiturralde, 8arekin Julen García, 9arekin Ioritz Goikoetxea, 10arekin Mikel Zuluaga, 11arekin Aitor Díaz de Cerio, 14arekin Iñigo Arratibel, 16arekin Urtzi Otegi, gure Aizman eaga zenbuzko eguna duen gaur, klabe izaten bai da gure Urtzi. Partidu hasieratan 4-3-5 geldiketa egin izan ditu segidan eta horrek beti indarra ematen dio Tolosari. Bai markagailuan aurreratuta jartzeko hasieratik eta horrekin beti ere gustorago jokatzen da. Asier Zubiria, Iker Ortiz, Aitor Ibarguren, Andoni Zubeldia, Dani Mendinueta, gaur eguardian beste partidua jokatu du Kaskarilla Tolosako bigarren taldearekin egunduko partidua jokatu dute, 27 amaitu dute Zarautzen aurka, Asier Larrañaga 29arekin eta Lander Casado 76arekin. Eta entrenatzaile Alex Nogues. Eta orain minutu bateko isilunea egingo dugu, tamalez gure presidentea Juan Martín Amianoren aita Isidoro hil baita, eta hemendik besarka bat eman nahi diegu familia guztiari.
Ba, oraintxe hasiko da, hemendik minutu pare bat hasiko da partidua. Ea 2 puntu hauek lortu eta Isidori eskaintzen dizkiogun. Hemendik besarka da, famili guztiari. Ikusten zagun ze talde ateratzen duen Alesek. Ziurrenik erdian Ioritz, aurreneko linean Ioritz, Larra eta Lander Casado izango ditugu. Eta bigarrengo linean ea bai, Iker Ortiz eta eskubiko estremoan nor ateratzen den. Agian Diaz de Cerio, agian Iñigo Arratibel, agian Andoni Zubeldia. Horre gongo da, eta pivotetan ni pentsatzen dut edo Mikel Zuluaga edo Dani Mendinueta bietako bat izango dela. Hala ere, nik uste dut gehiago Mikel Zuluaga izango dela, ze Dani goizien partida jokatu du, eta fisikoki Mikel askoze ere hobeto gongo dela pentsatzen dut. Ba ez, ba Dani aterako da. Eta Julen eba ikusten dut hortikan. Sorpresak. Julen estremo jarriko dula, pentsatzen dut, Iker Ortizen ordez, Iker igual pixkat indarreko ordetzeko, edo ez dakigu. Baina bueno, harritzekoa, ni harritu egin hau Julen ateratzea, baina seguru nago oso ondo ingo dela, bai? Iñigo Arratibel, estremo eskubian, Lander Casado lateral eskubian, Sier Larrañaga erdian, Ioritz Goikotxea lateral ezkerrean, eta Dani Mendinueta pivote lanetan. Aitortxo egongo da aterako da defentsan, pentsatzen dut Julenengatik aterako dela, kiloak desente gehiago bai ditu Julenek baino, eta beharko dituzte bai Karamantxeleko jokalariak geratzeko. Bueno, ba, hause astera dijoa. Telebistaren aurrean baldin bazaudete, telefono mobilara eskuan duzuela baldin bazaudete partidu hau ikusten. Ez zaitezte joan, ze partidu politia izango dugula, ez daukat dudarik. Julenek, Ioritzei, Asier Larrañaga, presio egiten ari dira Landerri, ikusten dugunez asiratikan, bai, presio posizionala. Julenek hartu du baloia, orain Ioritzentzat, bibikoa da nirekin jokatu nahiko du, barrura, eta falta egin dute. Bueno, ba, ez da aukera txarra izan. Pixkanaka mutilak, venga, Asier, Lander, Arratibel, badijo Lander hor. Hortxe dauka, eta erasoan jarri diote, pitatu dute falta Danik egindakoa, pivotean zegoela blokeoa egin du, geizki, eta horregatik atakeko falta. Bueno, a ber ba, hobeago hasten gara urrungo atakea hobeto egiten dugun. Karamantxel baloia mugitzen. Hortxe dugu, Juan Muñoz erdian esan dugun mutila, kontuz mutiko honekin. Baloia mugitzen ari dira, ondo gainea. Juanentzat, estremoarekin mugitu. Eta baloia guretzat. Kontra erasoa Lander Casado eta roska batekin barrura. Gol! Aurreneko gola. Lander Casadorena. Bai jauna, roska poli batekin. Hortz ikusten dugu errepikapena. Oso ongi bilatu dio roska eta barrura. Bat eta huts. Karamantxel pixkanaka mugitzen, presari gabe, badakite partidua luzea dela. Pivoteraki jokatu. Kontuz hor. Estremaren gana. Eta fijatzen baldin bazarete, behin eta berriro doble pivotera eri dira bihurtzen. Estremoak oso ondo Iñigo hor, defentsan. Horein ere bi pivoteekin ari dira. Ezin dugu bat atera da, guain ja estremoana sartu da. Pase ona, ondo moztuta, oso ondo Asier Larrañaga. Baloia guretzat. Aitortxo, gure quarterbacka. Venga, bagoaz, aurrera, pega. Ioritzen da baloia, Iñigo Arratibelek ondo blokeatu dio, baina falta egin diote. Orain hasi estatikoan mugitzen baloia lasai eta aurrera, ea bi eta hutsekoa lortzen dugun. Bat eta huts, bigarren minutuan, hirugarrena laizter dugu. Hau bat Tolosa. Baloia mugituz lasai. Anderrek, Ioritzentzat. Eta gehiatu dio, eta falta eskatu diote, falta pitatu dute. Danik hortxez duen baloia, ia.
Eta berriro hasiko gara. Asier Larrañaga, kortina bat Inigorentzat, buelta berriz ere Larrañagarentzat, eta Inigok gehatu indio, baina baloia guretzat. Bueno, iristen ari gara, ez da txarra hori, baina sartu egin behar ditugu baloiak. Hala ere, itxita zeukan hor Inigok, eta motzea botan izan du dio. Segundu Larrañaga, falta berriro ere. Kostatzen ari zaigu, erditik nahi dugu sartu, eta kostatzen ari zaigu, baina, bueno, lortuko dugu. Eta Asier Larrañagaren gola, bote putoan, esaten den bezala, eskuadratik kan. 2 eta huts. Oraintxe urtziren geldiketa bat behar dugu, ze orain arteko 2 erasoetan defentsa lana ondo egin dute, baina urtz ikusi nahi dugu, bai? Gelditu bat, kontraeraso bat, eta 3 eta hutsekoa. Ez dakit gehiagik eskatzea izango den, baina, bueno, ikus ezagun. Garabantxe baloia mugitzen. Oso ondo defentsan Tolosa, oso serio. Bai. Partiduan zehar osartuta dago gure taldea. Hortxe di Juan. Eta oso sendo Tolosa. Bai. Itxura onartzen dio partiduari, ikus ezagun oraindik asko falta da, baina horrela jarraitzen badugu defentsan. Eta Aitortxoren blokajea. Eta Karabantxelek ezin du sartu. Estremarentzat. Hortxe zuen baurtzik, ia. 2 eta 1. 4. minutua. Tolosa orain ere baloia mugitzen. Alesek ere hor ari da, zehoz esaten bere taldekidei. Kortina bat derrian, Ioritzen zat. Eta falta, berriro ere pibotari pitatutako falta erasoan. Ja 2 baditugu, kontuz ibili barko dugu horrekin. Eta esan dudan bezala, kontuz Juan Muñozekin. Ikusi duzue, latigoa, latza. Egia esan, Zarautzen aurka jokatu zuen partidua Karamantxelek Zarautzen bertan ikusten egon izan. Zarautzek errez irabazi zion, Juanek ez zuen bere eguna izan, eta hori ere klabea izan ziteken. Baina, bueno, ua pasatakoa da, oain beste egun baten gaude, eta beste partidu bada, eta partidu bakoitza histori bada. Asier. Hor, falta ere eskatuko nukenik, eta kontraerasoan Karabantxele kontuz. Gainetikan, loratuta, polit askoa. 2 eta 3, hortxe doa Julen kontraerasoan, Inigorentzat. Eta falta egin dute. Bueno, 2 eta 3 6. Minutuan, ongi hasi gara, baina kontrako falta egin guri pitatutako faltak ekarri gaitu onaino. Eta kontraerasoan, Karamantxel latz dabil, bai? Ioritzen da baloia, Larra, eta beste baloia galdu dugu, beste kontraeraso bat, repliegea, oso ondo Julen, ondo mozuta baloia beraientzat, espabilatu gara dugu, bai, ongi hasi gara, baina azkeneko 2 minutuetan beherakada ikusten dut atakean gehien bat. Zuzperraldi txiki bat behar dugu. Tolosa. Baloia mugitzen lasaitasun handiarekin, markatuz pivotan hor jarri. Presari gabe ari jokatzen. Permuta bat hor. Eta joa. Bai, dobleak. Eta kontraerasoan badi joa, Landerrentzat. Eta geldiktua. Bueno, ongi dago, aurrela errepliga azkar egitea obligatzen diegu Baramano Karamantxelekoei eta fisikoki horrek nekatu egiten du. Korrika atakean zabiltzala korrika atzera joan behar izateak. Baina, bueno, urrungoan sartuko dugu. Animo Lander. Karamantxele hor dabil, hori mugitzen. Eta kanpora. Hortxe gure quarterbacka. Ahi joa, Iorit. Pausa pixka bat orain. Asier, eta nik uste dut horreino eritxita ja ez duela faltari pitatu behar, gutzik imartziola botatzen, baina ze ingo dugu Berriro hasiko gara. Danik aterako du baloia. Landerrentzat. Asier, Larrañaga.
Inigo Arratibel, Lander, Asier, Ioritz. Julenek, pixkat ikusten dugu jokuan. Eta beste baloia galdu dugu, horrela ezin da mutilak. Espabilatu imardeu. Ai! 2-4, 8. minutua. Atakean arazoekin gabiltza. Ondo ari dira ateratzen defensa erdiko lerro horretan baloia bila kruzetan bai paseetan eta dagoeneko 3 baloi lapurtu dizkigute. Baina bueno, partido luzea dago oraindikan. Beste 51 minutu falta dira. Ioritzentzat, falta, tetu diote. Hor Julen atera da eta espazio hori betetzera joan da, Ioritz. Berriz ere jokoan, baloia. Badi joa Julen, permuteatu. Hortxe Ioritzentzat herria, bibikoa Aldanirekin. Landerrentzat eta erasokoa eta nik baiet esango nuke. Eta horren replika azkarra imar dugu, zeberaiek azkar atozte. Bueno, venga, pixkanaka Tolosa, pixkanaka. Eta Joanek, barrura. 2-5, nik uste dut utxarte eskatzeko momentu ere izan daitekela. 6 minutu da mazkigu. Eta Inigoren gola, itzein baldin badet itzein dut. 3-5, 9. minutuan, baina sensazioa azkeneko 6 minutuetan Tolosa ezinean dabilela atakean, bai? Mano Karamantxelekoak atera egiten dira, presio egiten dute horrerdiko parte horretan, badakite zein den Tolosaren jokoa eta ondo egiten ari dira hori. Baina bueno, Tolosak beste arma batzuk ere baditu kontratakean, adibidez, oain defentsa ona eginda kontratakean min asko egin dezake Tolosak. Falta, bai Landerrena. Eta baloia jokatu. Karamantxelek. Pixkanaka. Pivote atera eta berriro saltura. Eta hor alde hortatikan, hemengo aldetikan, Ioritzen aldetikan, ongi ari gara defentsan bat-bateko jokaldietan ongi ari gara geratzen. Baina, Aitotxorentzat txartel horia. 3-6, 10. minutuan. Kanpoko jartiketa horiek pixka bat gehixoago saiatu behar dugu ateratzen. Bai, 6 metrotan geratzen baldin gara gero zaila da hori blokatzea. Baina bueno, aurrera Tolosa, pixkanaka ingo deuta. Baloia mugituz, Tolosa, pivote atera, transformatu gabe, Lander. Eta falta, oso sendo dabil, defentsa erdian Karamantxel. Ea ba, Ioritz, Lander, Arrainega, Ioritzentzat batzekoa, eta horre falta, pitatuko nuenik ba, ez dakit ba, eta barrura, 3-7, 11. minutuan, nik uste dut hau pixka geratu eta bakoitzak jarri behar duela bere lekuan asuntoa kontuz, horrelak ez dugu behar bain. Eta esan bezala, Alesek denbora eskatu du, ea gauzak pixkat bere tokian jartzen dituen. Azkeneko 6-7 minutuetan Tolosak ez baitu atakean gauzak argi egin, nahiko trastabilatuta gabiltza. Beraiek ere Karamantxeleko zentralak oso ondo ateratzen ari dira, 2 baloi lapurtu dizkigute, kontraerasoan min egiten ari dira. Momentua da, partidua geratu eta pixkat dana berriz ere 0-tik hasi eta bide ona bilatzeko. Ikusten dugunez, Iñaki Arratibel Ioritzi hankan masaje bat ozeoz, agua bendita ozeoz ematen ari zaio, mina hartu duen ze pasatu den. Orain Joseba Garmendi atera da kantxara, Mikel Zuluagare bai.
Eta Iker Ortiz ere bai, 3 aldaketa egin ditu Alesek. Ea ba, asmatzen dugun. Txamako. Asier Arrañaga, Lander. Hor dijoa Txamako, gure komentarista ondia. Lander itza baloia, presio egiten ari dira, ondo ari da defenditzen. Balomano Karabantxel. Baina, bueno, pixkanaka, Tolosa guazen. Mikelek atera Larrañagarentzat. Lander. Larrañaga badijoa, eta zutoinera. Zorte pixkatere euki behar dugu, baina ez dakagu alde gaur ere sortea. Eta estremoan entza baloia. Eta urtire gelditua. Cecilio Jimenezi hori da gelditu egin diona. Eta txartel horia Asier Zubiriari. Horein ere baten bati emango zion, okiroko jarabea eta. Baloia guretzat, pixkanaka mutilak. 3:07 minutua. Igarrati belentzat eta barrura. Kontrarasoa hori da, kontrarasoan egiten ari gara mina eta hori aprobetxatu behar dugu. Karabantxel lasai mugitzen baloia, partiduaren tempoa hartuz, ez daukate presarik. Juan Muñozek hori da. Eta penaltia Stanis barruan zegoen, bai, argi eta garbi barruan zegoen. Bueno ba, ea ba Izbanek gelditu egiten duen. Hortxe joa Juan Muñoz, baloi hartuta. Eta barrura. 4:08, 13. minutua, Karabantxel aurretikan. Pixkanaka mutilak, venga, guazen. Hori zenan ikusten dugu beroketak egiten, baite obigurrituren bat izango zuen, baina pentsatzen dut ez duela arazorik izango berriz jokatzeko, hortxe joa Larra, Txamako, bai, baloia galdu dugu, berriz ere gaur baloi asko galtzen ari gara. Eta kontraerasoan, Karabantxelek apretsatu egiten du, eta hori da gelditu egin duena, Aizmanek. Bueno, ba, venga, hori ere garrantzitsua izaten da. Errepikapenan ikusten dugu, ze hanka atera dion. Eta Karabantxel berean, defentsan gogor, kontraerasoan atera, eta gero estatikoan jokatzen duenean, lasai, presarik gabe. Ondo elaboratu jokaldiak, pivotarekin jokatu, pibota fikatzen baldin bazarete pisu handiko mutila da, eta orain dobleak egin ditu. Asierrek atera du baloia azkar, Zulorentzat, eta Inigok, ai! Etzen aukera txarra, baina ez du asmatu. Kontuzan estremoa bakarrik, hori. Eta penalti. Eta 2 minutu Asier Larrañagarentzat, bai, nik alaxe izango nuke ba. Hanka jarri dio, errepikapenan ikusterik izangaten badugu, hor ikusiko dugu. Partidua aldapagora behira, hor hanka txak, nola jarri dion, beak ez esateu baino, bai, 2 minutu eta penaltia. Ea ba, Aizmanek geratzen duen, oraingoan Martin Jopixek botako du penaltia. Haupa Aizman. Eta barrura. 4:09, 14. minutuan. Itxusi dago partidua, Jaun Andreok, baina oraindik beste 45 minutu falta dira. Konfiantza badugu talde honetan eta uste dugu Julen erdian jarri dela momentu honetan bere postu naturalean. Askotan estremoan jokatzen du Iker Ortizi arnasa emateko. Eta baina erdian ikusten dugu. Julen naiz eta mutiko txikia izan, indarra handikoa da, eta Txamakoren gola, bai jauna, bat-bateko zinta egarra egin eta barrura Txamako, zorionak. 5:09. Eta ikusten duzuenez, Karabantxelek ez dauka presarik. Lasai atera badoia, jokatu, arbitrak ere pasiboa pitatzeko ez daukate bate presarik. Eta hori da beraiek komen izaien jokua. Tolosak aldiz, kontraerasoan atera barra dauka, estatikoan asko kostatzen ari zaigu, eta hori egin beharko genuke, kontraerasoan atera. Baina kontraerasoan ateratzeko defensa on bat egin behar da, aurrenekoa. Ea ba, oso ondo. Defensa ona esan eta Stanis agertu, nola ez. Oso ondo Stanis, falta. Berriro ere doble pivotera egiten sartzen ari dira. Eta Stanis berriro ere oso ondo atera.
Eta Inigorentzat, bai joa Iker Ortiz, eta gelditu. Pena izan da oso ondo egindako jokalde izan da Ikerrena. Hor bizituen tartean, bien artetik alde egin baino, hor porteroak ere jokatu egiten du. Baina, bueno, horrelako aukerak sortzen baitugu, golak egingo ditugu, eta defentsan Stanic hain dabilen bezala defenditzen baldin badugu, kostako zaie bai. Eta barura, estrema, 21, Jaime Gallardok gol ederra sartu du. Bai jauna, beira, hemen errikapenean, beiratu eta zaz, eskuadratik, garbi. 5:10, 16. minutua. Nik esango nuke aurten Tolosak bi partidu, gaurkoaz aparte beste partidu bat Alarkosena izan zen, hola nahiko txakalaldiakin jokatutakoa. Eta gaur ere ez du hasiera ona izan, falta egin dute Txamako hori hor. Baina, bueno, esan bezala, beste 45 minutu falta dira, eta honek hemen gauza asko pasa ditezke. Tolosakoan, Julen, baloia mugituz, Txamakorentzat. Txamako, Zuloaga, Landerrentzat badatekoa, bai joa, eta falta berriro ere. Erdi horretan oso ondo defenditzen ari da Garabantxel. Eta estremoetara baloia iristea ere ez da erresa. Hortxe Inigo, kanpoko jaurtiketa, eta geratu. Bueno, zegingo digu ba. Guain falta egin diote Juan Muñoz de la Peñari. Zeinak atera eta poliki. Garabantxel bere jokua egiten. Bat ere presari gabe. Pivotea aldatu dute. Carlos Bangeron, bai, atera da, kantxara. Baloia mugituz, ondo, eta Stanic gaur, Stanic oso ondo da bil defensan. Denak dituz. Besteak ere pixka kontagiatzen diren. Stanic zen defensaz. Eta urtiren gelditua, bai jauna. Venga, pixkanaka mutiak, pixkanaka. Txamako gerri hartuko du hain Julenentzat. Lander Casado, baloia mugituz, eta estatikoan lasai. Mugitu lasai. Ioritzen falta pixkatere somatzen dugu, hemen beran ikusten dut. Movimentuak egiten hankarekin, baina pixkanaka mutilak, pixkanaka, hortxe Lander, baldatekoa, du eta indarraz, barrura! Bai jauna, mutilonek duen indarra, ez da nolanekoa, hau Lander! Ondu zuain, repliega azkarra egin behar izan dugu. Eta baloia bustita dagoela esaten du, eta baloia aldatu nahi dute. Hor Txamako beti bezala, zakurzarra esaten den bezala, horri birida azkar, baloia kendu nahian, baina arbitruak ez dio utzi. Estatikoa jokatzen, balomano Garabantxel, pixkanaka. Pivotea atera, ez dute transformatu. Eta ondo Asier Zubiria, ondo helduz. Tolosak ere badaki ze jokalari diren hemen Garabantxelen pisua dutena, eta hoiei egur pixkat eman martzaie. Beldurra izateko sartzeko garaian. Hor Txamako, ondo defentsan, Ikerre bai, pasibo altxadu, aurreneko pasea, bigarren pasea, hirugarrena, estremoa, eta barrura. Zeleku gutxirekin, eta nola bilatu dion urtziri bigarrengo paloa, esaten bezala, erderaka da. Eta orain, esklusioa Julian Feijorentzat. Bueno Inigo ere aldageletara dijoa, Aitor Diaz de Zeri aterako da, eta Andoni Zubeldia ere ikusten dut Laizter aterako dela kantxara. Lander Casadoren partez, bi ezkerra izango ditugu. Andoni kanpotik oso ondo jaurtitzen badaki, horretarako aukerak sortu behar zaizkio. Ea ba, pixanaka. Eta Ioriz ere kantxar ikusten dugu, beraz. Hor, leno aguabendita hartu ondoren ematen du on egin diola. Eta Txamako barrura! Bigarren gola Txamakorentzat. 7:11, 20. minutuan.
Gutxi eginda oraindik ere partiduan sartuta gaude, zuzperraldi bat behar dugu, aurreneko zati amaitu baino lehentxoago ongi egongo zen gol bat, 2 goletara jartzea, bai? Baina, hortarako izerdi asko bota beharko dugu. Eta orain ikusten dugunez, Andoni Zubeldia mista egiten ari zaio Juan Muñozi, aniskinean. Gauza arraro izaten da Tolosa horrelako mistak egitea, horrek esan nahi du Juanek min asko egin diola Tolosari. Eta bat-batekoan, oso ondo, Txamako defentsan, orain Urtzik baloia geratu du, eta kontraerasoan ea ba, badijo Txamako. Aitorrentzat, eta jo, eta dobreak. Eta nik falta zela esango nuke, baina arbitroak ez dute ba asmatu. Horrelako aukerak aprobetxatu egin behar dira mutilak, aprobetxatu egin behar dira. Baina, bueno, ikusten dugu Andoni berriz ere hor mista egiten ari dela. Ez diote Juani baloia hartzen utziko, eta orduan eskubiko aldetikan jokatzea obligatuko diote. Karabantxeli. Joa. Eta atakea, Txamakorena. Txamakori egindakoa barkatu. Eta venga, kontra da hau ezin dugu galdu mutilak. Hortxe doi joa Ioritz. Eta barrura. Bai jauna, 8 eta 21 minutua, hori da Tolosak egin behar duen jokua. Defensa on bat eta aurreneko oleadan kontratakean atera eta bigarrengo oleada ere aprobetxatu. Hor Asier Zubiria pivote lanak egiten geratzen bai da. Eta, bueno ba, horixe da. Egin behar dugun bidea gaur 2 puntuak irabazteko. Hori jakin da, hortxe dago ba, saltza. Karabantxel, baloia mugituz, nahi dute pista hautsi nahi diote Andoninera, eta hori ikusita, balomano Karabantxeleko Juan Martin entrenatzaileak denbora eskatu du, 2 minutu. Minutu bat, barkatu. Ikusten ari garen bezala, Karabantxeli orain estatikoan asko kostatzen ari zaio golak sartzea, kontraeraso horri izan ditu, 3-4 minutu kontraerasoan min asko egin digutenak, defensan oso ondo zebiltzan, erdian baloia lapurtu eta kontraerasoan egin dizkigute 3-4 bat gol. Orain berriz defentsa pixkat makaldu eginda, makaldu edo ez dira ari baloia gainbeste lapurtzen, eta Tolosa aprobetxetzen ari da, hori, bai, kontrakoa egin du, Tolosak ondo defenditu, Karabantxelek ez hain ongi, eta 8 eta 11koa. Esperantza badago, hori ez da sekula galtzen, eta oraindik ere partidua badago. Hau bat Tolosa! Ikusten dugunez Tolosak jokalari berdinak dan ikusten dugu orain defentsa lanetan. Aitor Txori aize pixkat emateko agian. Txamako hori, barkatu. Txamako gonda hor defentsan, ondo egin du lana. Erasoko falta bat atera du. Bat-batekoetan ere ondo heldu dio. Eta orain ikusten dugu Karabantxelek zer egiten duen Estanis. Hor, gaur Estanis, zerrojo Estanis, bai jauna. Bat ere ez da pasa. Eta min egiten ari den kontuz estremoak, eta barrura, zapaldu egin du. Egia da, estremo hauek kalitate handia dutela, baina ikusi besteik ez dago, ze leku gutxirekin nola ateratzen duten baloia. Leku gutxi izan da ere, salto egin eta zas, barrura. Eta orain, Larrañaga dijoa, kantxara, Asierren partez. Ioritz erdian, Andoni lateral eskubian, Asier Larrañaga lateral ezkerrean. Eta mugituz baloia, lasai. Hori da. Venga, pixkaneka, Asier bat-batekoa. Ioritzentzat. Eta Zulagak, barrura! Bai jauna, 9 eta 23 minutuan. Eta gorantz goaz, jaun Andre, gorantz goaz. Karabantxelei kostatzen ari zaio, gehien bat, Andoni egiten ari den mista oso ona da, posizionala egiten ari zaio orain. Bai, gain gainean egon beharren posizionalagoa, eta ikusten duzuen bezala ez diote baloia hartzen duzten. Eta horrek min asko egiten dio Karabantxeli. Eta kontuz Estanis, kontuz Txartel horia berarentzat. Aurreneko izango zen Estanis hola pixkat alde indiona, baino ondo helduta Estanis. Bat-batekoa, eta min hartu du jokalariak, ze jokalari da.
Amarra Alejandro Martínez. Oso ondo defensa Tolosa, oso ondo. Pasiboa. Eta penaltia. Repikapenan ikusi nahiko nuke. Hor bien artean sartu da. Bai, ni baiet izango nuke. Horre ekitu Ikerrek eskua utzi du, suelto eta horreatik izango zen. Eta barrura. Juan Muñozek. 9:12, 24 minutuan. Orain estatikoan, Tolosa zenbuz dabilen. Ikusten dugunez, estremak oso ondo itxita dituzte. Erdi aldean jokatzen nahi dute. Iker transformatzen, doble bigotera. Asier Larrañaga. Eta zorte pixkatekin, baina barrura. Bibikoa jokatu nahi zuen Zulogarekin, baina rebote zentorri zaio baloia eta horregon egin behar da. Atento, baloi hartuta, barrura. Eta Karabantxel, kontra erasuan ateraz, baina Tolosak ongi replegatu du eta berriro hasiko gara. Estatikoan jokatzen. Ikusten dugunez, Andoni horrari da. Horrein hartu baloia Juanek. Eta, Hortxe dijo Iker kontra erasoa, hau asmatzen dugun. 2 minutu, hori 2 minutu dira, bai jauna. Jaime Gallardo, seizak etxea. 2 minutu kanpora eta superioridade hau aprobetxatu egin behar dugu. Horrelako egoerak ez dira bate honak izaten, batez ere mina hartzeko. Beso zinta egin eta atzetik heltzen dizuen erantzuk indarra egin eta berakatzea egiten baldin badizu lesionatzeko arrisko handia egoten da. Baina bueno, hortxe doa Tolosa, jokatuz, superioridadea. Andoni, Ioritz, Ikerrentzat eta barrura, bai jauna, 11:12. Hemen publikoa zutitzen ari da. Partiduan sartzen ari gara, aurreneko zatiaren hasieran esan dizuet, gauzak ez zijoaztela ondo, ez zuela itxura honik, baina partida luzea izango dela eta alaxe daba, 26. minutua oraintxe sartu behar dugu, 11 Tolosa, 12 balomano Karabantxel. Eta idea gutxirekin ikusten dut nik orain momentu honetan balomano Karabantxel. Juani mista eginezkeo ez klaridade gutxiekin ari dira partidua jokua egiten. Eta jokalari bat gutxi goroekin egon eta atezainik gabe jokatzen ari da. Orain momentu honetan atezaina badago, baina pasiboan daudelako. Gogoratu pasiboa markatzen duen arbitroak 6 pase daudela, 3. hau, eta barruan, bai, botea barruan egin du, baiek ez esaten dute Tolosarrek, baina nik hemendik garbi ikusi eta barruntzan bai. Eta hor, kontrarasoan, Ikerrek baloia galdu, eta horrelako gauzak izaten dira, eta gainera Iker kanpora. Bueno, zelako minutu erdit eskasa izan dugun. Zelako minutu erdia. Baloia kontrarasoan galdu. Kontrarasoa sartu digute eta 2 minutu kalera bat gutxiagorekin. Horrela izaten da eskubaloia. 11:12 hortxe geunden, partiduan berdintzeko eta orain minutu erdi bat txarra izan dugu. Erabaki txarrak hartu ditugu jokoan eta 11:14, 27. minutuan. Baina bueno, pixkanaka Tolosa, pixkanaka, guazen. Horrein atezainik gabe jolazten ari da Tolosa. Ea nor izango den gero kanbiora etorriko dena. Ioritz baloia moituz, bat-batekoa eta kanpora. Pena da baina kanpora. Bueno ba, venga mutilak. Eta Karabantxel ere jokalari bat gutxia horrekin ari da kantxan, horrein aldatu egingo dute. Ez errekuperatu dute, oraintxe errekuperatu dute esklusioa zuen jokalaria. Bueno ba, azkeneko 2 minutu hauek zemuz joaten diren. Defentsa hon bat behar dugu, bat gutxi horrekin gaude, baina defentsa hon bat behar dugu. Estremoaren baloia.
pasiboa, Pau Euso, 2 pase, 3 pase, eta barrura. 11:15, 28. minutuan, azkeneko 3 minutua oso txarrak izan ditugu eta behira. 11:15, lauera. Orain ere esklusioarekin gaude, horrek esan nahi du Urtziz dagoela atean, eta beste 6. jokalaria atera dela, horrek baditu arriskuak, baloia galduzko porteria libre bai dago, baina atake estatikoan berdintasuna, hori ere garrantzitsua da. Larra erentza baloia, hor da abandoni, nik esango nuke hor 2 minutu ere izango zirela, Diazei muturrean emandako golpearen gatik. Nik Andoniri esango nuke kanpotik zas botatzeko. Latigo uniko mutila bai da. Pasiboa orain, Anderrentza. Zaila da. 2 personen artean, baloia atzeraka. Migueli pasatzea. Hori baino gehiago behar dugu atakean. Eta dirudienez atake luzea egingo du Karabantxelek, nik pentsatzen dut pasiboa baino iritsi nahiko dutela, azkeneko posesioa beraiek edukitzeko. Eta hori egiten ari dira, luze jokatzen ari dira. Pasiboa orain momentu enten, 2. pasea. Eta oso ondo Julen, oso ondo baina enkajo dio. Baina oso ondo, paseko linea oso ondo mozu dio. 4 pase damazkite, beraz, bota egin marko dute. 4, 2, 6, eta atakean, eta Stanisei, muturrean ondo erkimen dira. Aiba, kontuz, Julen, Asier Zubiria, eta penaltia. Oso ondo Asier, bai, oso ondo igota. Eta bueno, penalti hau, sartu egin behar dugu, oso garrantzitsua da 3 joatea behintzat, atxeden aldian. Eta Aitor Diaz de Zerio hartuko du erantzunkizuna, ea ba. Aurreneko amagoa eta bigarrena gora ezkerretan, baietz. Hortxe dijo Aitor, amagoa eta zaz ezkerrean gora. Eta horrela xamaitu da ba, 12 eta 15 emaitza honekin. Zuek orain hartu, zehozen nahi baldin baduzue, gero hemendikan 10 minutua berriz ere hemen izango gara, bigarrengo zatia zuei ekartzeko, bai? Gero arte! Bueno, hauaz sorteoak gazta eta zaharro kajarena. Gaur, leheneko zenbakia azkenekoa aterako da. Badatoz inauteriak, Maritxun bertan egindako txilabak, animalia eta paiazo mozorroak ditugu. Adin, neurri eta gustu guztietarako. Betiko konponketekin ere jarraitzen dugu, Maritxu konponketak. Bodegon Bentaldea ardotegia eta erretegia. Mota ezberdinetako ardoetan eskaintza zabala dugu eta produktu iberikoetan adituak gara. Etorri eta gozatu ezazu. Bentaldea. Badatoz inauteriak. Zure mozorroari azken ukitu ematea falta bazaizu, etorri Saberrira kalitatezko margo eta makiajeak eskuratzera. Honetaz gain, makiatzen ikasteko argibideak ere emango dizkizugu. Saberri, ilusioz beterik. Usabal sagardotegia, gozatu zure eguneko menuaz sukaldaritzako plater honenekin, 10 euroren truke soilik, eta nola ez, ezaztu tradiziozko sagardotegiko menuaz, egunero irekita bazkaltzeko naiz afaltzeko. Hartu zure tokia, Usabal sagardotegia. Zuaizki aroztegia, egur eskolanak, erreformak, obra berriak, atariak, begiratokiak, isolamenduak, produktu jasangarriak eta etxean konforta emanez. Zure beharretara egokitzen gara eta aholkularitza teknikoa eskaintzen dugu. Zatoz gure erakusketa ezagutzera. Leaburuko Txarama auzoan aurkituko gaituzu. Tolosatik oso gertu. Mugar, barruko arropa, barruko moda. Azken modeloak ditugu markarik onenetan.
Zure moda intimoaren denda. Mugar, Nafarroa etorbidean eta Rondilla kalean. Txinparta, tximista, txot! Ordiziako sagardo berria, tximista sagardotegia. Dionisio Ormazabal, erekuntzarako materiala. Harri naturala, zeramika eta parket laminatuetan aukera zabala. Eta nahi izan ezkero diseinuan aholkularitza emango dizugu. Tolosako Nafarro etorbidean eta Anoetako industrialgunean. Zerainen Oiarte sagardotegia urte guztian irekita. Aurten ere Txotxgaraian autobus zerbitzuak izango dira. Zatoz Oiarte sagardotegira. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin, behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, viniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan. Ataunen Urbitarte sagardotegia. Sagardotegiko menuaz gain enkargatuz gero arraina ere prestatzen dugu. Astelenetik igandera gauetan zabalik eta ostira larunbat eta igandetan baita eguarditan ere. Zatoz Ataungo Urbitarte sagardotegira. Larrea jatetxea eta plater prestatuak. Etxean bezala kalitate handiena. Larrea. Inauterietan bazkaldu zerkausian eta nahi izanez gero enkargatu eta bertara eramango dizugu. Iturrioz Aroztegia, 40 urteko esperientzia. Etxe bizitza zein merketaritza instalazioetarako mota guztietako arotz lanak egiten ditugu. Eta honetaz gain, armairu, altzari, sukaldeko altzari eta beste hainbat produktu ere eskaintzen ditugu. Tolosako San Blas auzoan, Iturrioz Aroztegia. Hasi da sagardo denboraldia Altzagako Olagi sagardotegian. Etorri eta dastatu aurtengo uzta. Aste bukaeratan arraina eskaintzen dugu. Eta larun batetan autobus zerbitzua Lazkao, Beasain eta Ordiziatik. Iñikoki igeltxeritza. Merezi duzun profesionaltasuna eskaintzen dizugu. Igeltxeritza orokorra, bainuak, sukaldeak, etxe bizitzako erreforma integralak, lokalak, gremioen koordinaketa. Deitu eta informatu zaitez konpromisurik gabe. Iñikoki, zuretzat lanean. Etor zaitez ikastegietako Begiristain sagardotegira. Menu eta giro paregabeaz gozatu nahi alduzu. Ikastegietako Begiristainen duzu aukera. Kontuan izan, tren geltokitik 5 minutura gaudela. Zatoz guregana. Zatoz Muñazabalera, 40 urte baina gehiago kalitatezko altzariak Tolosaldeari eskaintzen. 200 metro karatuko erakusketa. Estilo guztietako koltsoiak, ohe artikulatuak, kanapeak, baita proiektu pertsonalizatuak ere. Tolosako Sainazio 2an, Muñazabal altzariak. Erosi ezazu Zabala sagardoa. Gipuzkoako Foru Aldundiko txapelketan 3. aldiz txapelduna edota Basarriko sagasti zaharrenekin egindako R80 sagardoa. Zatoz, gauero Zabali eta bazkariak ostiral larunbat eta igandetan. Adunan, Zabala sagardotegia. Arzuaga bizikletak. Mendi, errepide, naiz paseorako txirrinduak zure eskura. Puntako material eta osagarri ez gain aholkularitza pertsonala, tailer zerbitzua eta estudio biomekanikoak ere egiten ditugu. Bisita gaitzazu. Zit bitxitegia eta erlojutegia. Gabon hauetako oparia bertan aurkituko duzu. Markarik onenak eta esklusiboenak eskainiko dizkizugu. Zuk merezi duzulako. Zure bitxitegia eta erlojutegia Tolosan, Zit.
egia nahi duenarentzat. Nomas Belloren eskutik zure azala libre sentitu. Fotodepilazioan mundu mailako liderrak teknologia berrienarekin. Astelehenetik aurrera, Tolosako San Francisco 24an. Legorretako Aulia sagardotegi eraberritua ezagutu nahi? Txuleta goxoaz eta giro ezin hobeaz gozatzeko aukera paregabea duzu bertan. Gainera, Legazpitik abiatuta autobus zerbitzua dute, eta tren geltokitik ere 5 minutura daude. Zatoz Aulia sagardotegira. Ikusen zure Arratsaldeon berriz ere Usabal kiroldegitik, hementxera ari gara zuzenean zuei 28 tokiko kanala eta Tolosa Eskubaloi taldearen YouTubeko kanaletik zuzenean luxuzko streaming honen bidez partidu hau zuei eskaintzen. Tolosa Eskubaloia balomano karabantxelen aurka. Lehenengo zati amaitu da 12 eta 15eko emaitzarekin eta orain gerturatu baldimazarete partidu hau ikustera. Esan beharra dago aurreneko zatian balomano karabantxelek aurre hartu diola 4-5eko errentarekin. Momentu batean hor Tolosak batera jartzeko aukera izan dugu, batera jarri gara. Partidua enpatatzeko aukera ere izan dugu, baina minutu erdi oso txar baten ostean berriro ere joan egin zaizkigu. Eta 12 eta 15eko emaitzarekin gaude momentu honetan. Klabeak zeintzuek izango diran, Tolosak kontraerasoa. Kontraerasoa egiteko, defentsa ona egin behar du. Eta Karabantxelek ikusi dugunez, Juan Muñoz du atakean jokalaria esango duguna batuta ematen duena, bai atakean. Eta mista egin diegunetikan asko jetxi du. Karabantxelek jokatzeko intentsitate hori eta ea ba nola egiten dugun bigarrengo zatia eta ze itxura hartzen digun honi. Hasiera garrantzitsua izango da guretzat. Orain gol batera, 2 golera jarri eta partiduari heltzeko ordua dela esango nuke. Orain balomano Karabantxelek 4-5ko errenta hartuko balu, hori ja benetan zaila izango litzake buelta ematea. Baina ikus dezagun. Dirudienez Julen hor kantxan dugu eta mista egiteko jarri du Alesek. Juan Muñozin noski, mista egiten. Eta hasi da bigarrengo zatia, ikus dezagun. Ea ba, 2 puntuak etxean geratzeko moduan gauden. Balomano Karabantxel, baloia mugitzen. Eta ikusten dugunez, presioa egiten ari dira bai Juan Muñozi eta bai estremoari. Baloia mugituz. Kosta egiten dizaio. Bai, eta baloia galdu. Hori da, bai, azkenean, eta Landerrek kontraerasoan. Eta barrura, bai jauna.
13-15, esan dizudan bezala hori da gure jokua, defentsa ona egin eta kontraerasoan atera. Eta Lander Casadok 3-2 daramatza gaur kontraerasoan. Aurreneko roska polit hori bigarrenak geratu egin dio eta hirugarrengo hau ez zuen erresa. Javier Muñozek, Juan Muñozek gainean jarri zaio eta hala ere barrura. Goazen Tolosa, 13-15, lehenengo minutua, bigarrengo zatian. Baloia mugituz, Karabantxel. Eta beste balo begaldu dute. Eta beste, hemen dikan kanpoa antzela iruditu zait, baina arbitroak ez esan du. Asier Larrañagarra ari zaio, bankilutik kanpoa atera dela baloia esan ez baino. Eta Karabantxel jokuan, estremora eta kontuz estremoekin. Eta largeroa jo du, bai. Ez dakit ikutu den oz den ikutu. Eta bain kontraerasoan korrika badijoa Ioritz, Landerrentzat. Eta zehozek eixo dezakit, ba. Nik hor atzetik heldu diola esango nuke. Baina, bueno, ongi hasi dugu bigarrengo zatia. Mil esker Kikeri, hemen zerbezatxo bat ekarri bai dit. Goraintziak Kike. Eta Tolosa jokuan. Txamako doble pivotera transformatuz. Ioritz baloia, Daniri. Eta nik ez zehozek eixo igual esango nuke. Baloia hartzeko puntuan zen baino atzedikan bultza bai diote. Eta berriro hasiko gara. Txamako erdian jokua errepartitzen. Ioritzentzat lateralean. Hortxe dijoa Lander Casado. Ioritz, pasiua, katu du eta kanpora, baloia. Nik falta zehozek egongo zela pentsatzen nuen, baino arbitroak ez du horrela ikusi ba. Karabantxelek, pixkanaka, denbora ogortzen. Ikusten dugunez Julen horrari da mizta egiten. Joan kanpo erdiraino etorri da. Bost-bosten aurkako partidua nahi du Alesek. Hori lortzen baldin badugu. Nik uste dut partiduan egon gaintezkela. Eta penaltia. 6 metro barruan zegoen ja, Lander. Eta aipatzekoa, Aitor Ibarguren dagoela atean. Ea ba, Aitorrek zortea duen eta penalti hau geratzen duen. Orain arte behintzat, 3 minututan ez diote golik eginta. Hortxe doa Martin Llopis. Eta kanpora. Ondo. Venga. Pixkanaka mutilak. Ikusten dugunez, Julen estremoan dago, Iker Ortizi arrasa pixkat emateko, Inigo Arratibel ere atera da, kantxara, eta Txamako lateralean, Ioritz erdian, Arratibelekin jokatu, eta hortxe da Lander bat bateko abibila, Ioritzentzat, jokatu lasai, Txamako, atzen aukera txarra, baina ongi geratu dute. Danik aterako du baloia. Julen transformatu da orain. Bibiotrekin ari jaulatzen. Eta Txamakok, illa baloia galdu du. Kontuz, Txamako. Asko kostatzen ari zaigu. Estatikoan jokatzea. Eta Txamakok barrura, bai jauna. 14 eta 15. Laugarren minutua bigarrengo zatian. Eta partiduan sartuta gaude mutilak, sartuta gaude. Min asko egiten ari zaio balonmano Karabantxeri Julen egiten ari den mistak. Ea ba, horrela jarritzeko aukerari dugun. Eta Estaniz bikain horrek dian defentsan, Gogor, oso gogor. Karabantxel baloia mugituz, orain mistatik alde egin du eta Aitor Ibarguren oso ondo, 5. minutua, oraindik ez diote golik sartu eta horrela jarritzen badugu. Bueno ba. Baloia jokuan. Eta oso ondo Lander. Ondo tapatuz. Defentsan oso ondo hasi da Tolosa, 5 minutu da amatzagu jokua bigarrengo zatian eta oraindik ez du golik hartu. Eta berriz ere, eta Inigo gainetikan! Etzen aukera txarra,
atezain aurreratuta ikusi baitu, baina bueno, hori ona da. Bildurra sesten ari zaie gure Karabantxeleko lagunei, ea ba, berriz ere estatikoan jokoan. Jarraituz ari da. Eta berriro ere geldiketa. Nola da bilen Aitor Ibarguren, bai jauna. Behartzuen, aurten minutu gutxi jokatu ditu, nahi baino gutxiago, eta orain aukera mandio Alesek eta ikusten dugunez, Aitor Ibarguren kalitatea handiko atezaina dugu. Eta kontuz Estanis, bai, 2 minutu horraldegin egin dio, eta 2 minutu. Eta orain jokalari bat gutxi gorekin, ministarik ez dago egiterik, beraz urrengo 2 minutuak ongi aguantatu behar ditugu, aldugun gol gutxien hartzeko. Eta oso ondo. Hori jokuan. Eta oso ondo Inigo, eta kontrarasoa Lander Casado benka. Lautik iru. Eta nik uste dut hor penaltia ere egon zitekeela, zen atzetik bultza egin dio. 24. jokalaria, Rema Bout Founasen jokalariak. Eta Balomano Karabantxeleko entrenatzaileak ikusirik 7 minutu jokuan daramatzagula eta golik ez dutela sartu, utxartea eskatu du. Ni pentsatzen dut pixkat pila jarriko dizkiera beraien jokalariei, eta Tolosak eutxi, defentsan oso ondo ari dira, eta ataka pixka bat ajustatu, eta bueno, partidua hortxe dago, 2 puntuak lortzeko aukerarekin. Ikusten dugunez jende ilustre asko etorri da gaur Gusabalgo gradaetara, batzuk kaldero hijitoz jantzita, giro polita ikusiko dugu gaur Tolosan parrandan, danak gonbidatuta zaudete Tolosa etortzea. Denbora askorik ez da faltako 7. jokalaria berreskuratzeko, gure Stanisen esklusioa berreskuratzeko. Oso garrantzitsua izango da hori. Eta orain Karabantxelek ze planteamentu egiten duen atakean, eta txartel hori atera diote, minutu bateko utxarte bai dagoelako, eta minutu batetik askoz ere haratago joan direlako. Beraz, txartel horia. Nik 2 minutu ere aterako nizkion, gustoa, baina txartel horiarekiko formatu beharko dugu. Orantxe aterako dute baloia. Eta Balomano Karabantxel egon zaitezte, orain aldatuko dute. 7 jokalarikin ari ziren, atezain gabe. 5 kontra. Eta Dutarekin, kontuz honekin, jokalari honekin. Eta atakean erasoa, bai jauna, ondo Tolosa. Oso garrantzitsua da, oraingo minutu hauetan mantentzea horrela markagailua. Eta Ioritz ikusteko dugunez erren xamar dabil, eta ez dakituak gaur partidua bukatzeko aukerarik izango duen. Pena bada, Ioritz behar dugulako, baina horrek ez du esan nahi, gainontzen ditugun jokalariek balio ez dutenik. Eta Tolosa momentu honetan atezen gabe jokatzen. Jokalari bat gutxi horrekin bai gaude, eta orduan zuek 6 jokalari ikuste dituzu atakean, baina atezainik ez dago. Beraz, baloia galduzkeo kontuz. Julen entzat baloia. Eta pausoak, bai. Pauso bat gehiago emindu. 3-4. Hala ere nik aipatuko nuke. Karabantxalek 8 minutuan ez duela golik sartu. Eta hori notizio ona da. Horrek esan nahi du Tolosa defentsan oso ongi ari dela. Eta gehien bat, jokalari bat gutxi horrekin. Eta aurreneko gola iritsi da, estremotikan. Baina bueno, itxura ona ematen ari da, Tolosa bigarrengo zati honetan. Atakea pixka eta justatu behar dugu. Defentsan oso finari gara, orain errekuperatu dugu 6. jokalaria. Eta hemendik aurrera berriro hasi eta aurrera.
Ioritzakian faltan botako dugu, baina hortxe dago Julen erdian bere lana egiten, eta fin egingo du lana, seguru. Dani nintza baloia, Julen, Asier Arrañaga. Julen, hor dijoa Julen, eta gola barrura, eta nik zehozte gehiago esango nuke, ze hor behin defensa pasa eta gero botatzea zijoala beso bat ikusi nik hemendikan, behitu hor, eta zorte pixkatekin baina, baloia barrura, esan bezala Julenek asko emango digu, eta ea ba, hau Julen. Eta defentsan, lehengoko moduan, mista egiten ari zaie, Juan Muñozi. Eta ea ba, fuerte, ondo, Stanis, oso ondo. Eta Balomano Karabantxelen ez zinean, ez da aurreneko zatian bezala, aurreneko zatian asko zer erresago ari ziren, baina orain bigarrenko zatian asko kostatzen ari zaie. Pilak jarrita daude, defentsan, oso ondo Lander Casado orain ere, Juan Muñoz geratuz. Beste behin ere, oso ondo defensa. Ideiari gabe dabil Balomano Karabantxel atakean eta hori aprobetxatu imar dugu, Juan Andreak. Aprobetxatu imar dugu, orain sartuko ditugun golak. Eta hobeto esan da, beraiek sartuko ez dituzten golak aprobetxatu egin behar baitugu. Eta pasiba markatuta dago, bigarren edo hirugarren pasean dago Karabantxel, beraz jokatu egin beharko dute. Hortxe edo Juan. Estremarentzat eta kanpora. Bai jauna, kanpora. Eta partidua berdintzeko aukera izango dugu oraintxe. Lasai jokatu mutilak, ondo erabaki, aukera hobena hartu, eta 16ko markagailua ikusi nahi dugu oraintxe betan. Orain bi pivoterekin ari da Tolosa jokatzen, Zuluaga eta Danirekin. Permutatu dute hor dijo Alarra, Julerentzat baloia, Moitu, Zuluagarentzat eta barruan zen baino, falta pitatu dute. Hala ere ongi dago, bai, Karabantxeleko jokalariak neko urduri ikusten ditut, eta Alarra, eta atakeako falta. Eta Zuluaga berotuta ikusten dut eta 2 minutu, esan bezala. Eta bain isitzez baldimada beste bilaterako izkio. Eta musikak esaten du bezala. Eskandalo, es un eskandalo. Pena da, baina momentu klabea zen hau, 16ko markagailua jartzeko, eta leheneo aurreneko zenean pasa zaiguna. Hortxe puntuan gendenen, erabaki txarra, eta 3ko errenta. Eta orain ere, falta atakean, eta hitz egiteagatik 2 minutu. Eta horrek galera handia sortu arazi dizakegu. Baina bueno, Tolosa defentsan ondo dabil eta ikus dezagun. Horrela jarraitzen duen. Ondo goituz baloi estremoraino eta ez da, orain ez da biltza hain fin, Nik uste dut Aitorrek bildurre sartu diela gorputzean estremoei. Aitor oso ondo ari da, gol bakarra jaso du 11 minutuan. Eta konfiantza ematen dio taldeari horrek, defentsa on batek lagunduta noski. Baina bueno, orain ikusten dugunez Aitor barrura sartu da, Aitor jokalari bat gutxi horrekin ari garen ez orain portero gabe ari gara jokatzen, eta Tolosak 6 jokalari atakean ditu. Prozedimenture batekin eta batek joan marko du kanbio egitera, bestela porteria utxik ezin du guztieta. Julen Arratibe, Larra, hortxe dijoa Julen berriro ere. Pasiboa, aurreneko pasea, eta Larrak, eta orain ez dago pasiborik. Eta ona da guretzat, ala esklusioa izan duen jokalaria errekuperatuko dugu eta. Orain lasai jokatu baloia, aukera hona hartu, eta barrura. 16ko emaitza ikusi dugu. Julen, Arratibel, aukera hona zuen ba. Eta Juanek, barrura, Aitor hor kanbioan baitzegoen, korrika joan da baina ezin izan du baloia geratu. Bueno, 15 eta 17 12 minutuan, 2 gol sartu ditu Karabantxelek. Hau, azkeneko hau, huts egite baten ondorioz edo bentaja handiarekin, horrek esan nahi du asko kostatzen ari zaiola gola egitea Karabantxeli. Hortxe dijo Alarra, Iker Ortiz, eta zas barrura, oso ondo Iker, horrek konfiantza emango dio mutilari,
kanpoko jaurtiketak egiteko. 16-17, 13 minutuan bigarrengo zatian. Partidua badago oraindik. Eta oraindik ere mistarekin jarretzen dute, Eta nik uste dut partidu duten horrela jarrituko dutela. Mutil hori 13 zenbakia duen mutila gehatzea oso garrantzitsua da. Atakean berak ematen bai dio indar handia baitu orain ere, nola egin duen. Oso leku gutxi behar du mutil honek min handia egiteko. Haze pasea eta Aitor Ibargurenek, baina beste gelditu bat. Beste gelditu bat Aitor Ibargurenek egin duela. Eta horrela egon da, azkenean gonuntzera ematen zaitu. Eta, ea ba, penaltia. Eta barrura. 16-18 minutuan. Venga, guazen Tolosa. Pixkanaka. Karabantxeleko mutilak ikusten ditugu pixka animosoago, bigarrenko zatiko aurreneko partea ez baitute, bat ere ongi jolaztu, baina orain dirudienez pixkanaka ari dira. Ea bat, Tolosa, Inigo Arratibel, eta barrura, oso ondo, atezaina asko atera zaio, baina airean ongi aguantatu du, angulo asko hartuz, eta raust, barrura, Inigo Arratibel. Hotxe errepikapena, rast, barrura. 15 minutua, oraintxe bertan egingo, 15 minutua jarriko gara, 17-18, Palomano Karabantxel berean, hor batekoan Estanisi irabazi eta ia esklusioa ere ez da urruti bili. Orain Tolosa ez aldaketa egingo dute. Ba bai, atizen gabe. Tolosa 7 jokalarik kantxan. Atizen gabe eta 7 jokalarikin atakea. Eta orain esklusioa, bai, Ukalandarekin eman dio, errepikamenean ezakit ikusian izango dugun. Joaquin Olivares 16. jokalaria, kanpora. Argi eta garbi Ukalanda atera dio, Asier Arrainagari. Eta orain 6 jokalarekin eta Aitor Ibarguren kantxara. Ea, superioridadea nola egiten dugun. Eta... Ai, penna ba, Beti hor izaten dugu aukera hor jartzeko paria baino, kosta egiten zaigu baloia sartzea, hor oso ondo egin du zinta, Landerrek baino, atezainak ongi itxoit dio, aurreneko atean, aurreneko zutoinan. Eta Palomano Karabantxel, baloia mugitzen, presari gabe, jokalari bat gutxi horrekin dabiltza. Puntuz, eta hor, Landerri irila 2 minutukoa etzen urruti bil. Hotxe dijo Aiker Ortiz. Tolosa jokalari bat gehiago egin ari da kantxan, nik uste patzintzik isogo behar dutela. Ondo elaboratu jokaldia. Bira jarriko ginakea, 17 eta 20 da orain dagoen markagailua, 16 minutuan. Ezin dugu hor Julen, eta atezaina beren momentua izaten ari da, Bi baloi oso garbi geratu ditu, bat Lander Casadori eta bestea Juleni. Baina atezainak ere jokatu egiten du. Hortxe dijo Lander, batekoan. Eta bain atakean pixka bat ataskatuta ikusten du nik, Eta Landerrek barrura, bai jauna. 18 eta 20. Palomano Karabantxelek Laizter hartuko du kanpoko jokalaria. Eta Aitor geratu, venga kontrarasoa, 3-2 kontra, Iker Ortiz, eta Zerroska, kanpora, haze pena. Aukera hona zuen, oso itxita zegoen, kontran zijoan, baina, bueno, venga, aurrengoan,
horrela defenditu ezkero, nik pentsatzen dut kontrarasoan ateratzeko aukera gehiago izango ditugula. Eta animoak ere ematen ari dira hemen. Beharra ere badugu eta ondo Julen hor. Eta Karabantxel ezinean, baina hala ere, barrura. 18:21, minutua eta orain kontrarasoan Tolosa. Aitor Díaz de Cerio, Ikerrentzat, mogitu baloia lasai ez galdu. Pazientziarekin irabaziko dugu partidua mutilak. Errekuperatu dugu eskuitutako jokalaria, orain 7 jokalarikin jokatzen ari gara. Andoni Zubeldi ikusten dugu kantxan orain, Andonik bere artea erakusten digun. Julenentzat, Ikerrentza baloia eta estremotik oloratuta haze gola sartu duen. Bai jauna, Iker Ortiz, gure kukua, 19:21, 19. minutua. Eta Julen berean, mista egiten. Eta Karabantxeleko jokalariak atakean pixka bat, deseroso ikusten ditut. Guan Estremaren baloia eta Ibarguren gaur egundoko partidua jokatzen ari da. Hortxe dijoa Asier Zubiria eta kanpora. Prezipitazioak izaten ari gara, prezipitazioak. Bira gaude, batera jartzeko edo enpatea jartzerakoan beti hor korrika eta egina izaten dugu, baino ez dugu asmatzen eta azkeneko 10 minutuetan sartzea goaz. Horen ikusten dugunez Andoni Zubeldi dago, Joani mista egiten. Falta, Danik egindakoa. Eta mopa eskeari dira. Aldos Negoez ikusten dugu hemen tiempo muertoko txartela eskuan hartuta, zerrotera belki buruan, nola ekidin, Karabantxele joku hau. Venga, guazen. Defentsa hon bat egin bat dugu nahi da. Karabantxele baloia mugituz. Andoni defentsa ondo, estremoari, pasiua, bi. Eta barrura. Hor erdikalde hortatik aurkitzen ari da, balomano Karabantxel, aukera, eta falta. Tolosa 7 jokalariekin. Dana ematen, baina Karabantxelek 3ko errenta hartu du, eta errenta nahiko erosoa esango genuke. Bigarrengo zatia ikusita ze joku egin duen. Eta, bueno, barruan hartu dela esaten dio, epaileak Zuluagari baino aurretik falta egon dela esango nuke. Zuluaga nahiko pero ikusten dut, hori ez da ona, leheno esklusio bat atera dio, eta segurenik epailea berari begira egongo da, bi behatzak ateratzeko gogarekin. Tolosak pixkanaka burua asentatu egin behar du, nik denbora bat eskatuko nuke orain, pixkate asentatu. Defentsan ez gabiltza gaizki, baina atakea pixkat eta hoen baloia galdutu dute. Aiba Iker, guazen. Andonirentzat eta barrura. Kontrarasoan min egiten ari gara, hori egin behar dugu. Andoniren gola. Venga, 8 minutu falta dira. Bira gaude, 20 eta 22. Balomano Karabantxelek 7 gol bakarrik sartu ditu bigarrengo zatian. Hori oso ona da. Baina atakean argitu behar ditugu gauzak. Atakean nahiko eta beste baloi bat apurtu dugu, hortxe dijo Aitor Díaz de Cerio. Hirugarrengoa, kosteta baina barrura. 21 eta 22. Trastabilatuta hartu du baloia. Baina bat bi hiru pauso egin, airean salto eta raust. Eskuadrotik gola, hortxe errepikapena. Mil esker realizazioari.
Eta hemen gauzak berotzen ari dira, bai jauna. Publikoa ere sartzen ari da, nizai kalderero giroa edo zer den, baino hemen buia behar dugu, hemen animak behar ditugu. Hor Txasier, fuerte, aurreneko, eta Aitor ikusten dugu, Aitor Iturralde atera da, hor kiloak eta egurra emateko prest. Asier Zubirarekin batera erdian, Andoni Zubeldia hor avanzatu lanak egiten. Eta erasoan falta, eta kontu duz, bale, ongi. 21 eta 22, hirugarren aldia da, aukera dugula partidua berdintzeko, aurreko bietan prezipitazioak izan ditugu eta ez dugu aukera hori lortu, eta gainera gero esklusioak eta abarrekin, ba horixe. Hortxe Lander, Ortizentzat, eta barrura! Berdinketa, 22-23 minutuan, lehenengo berdinketa Tolosa lortu dena. Beste partiduetan alrebes izaten da Tolosa aurretik eta gero azkeneko minutuetan txakalaldia eta buelta ematen digute partidua, baino gaur dirudienez alrebes da. Tolosa 22 eta Balomano Karabantxel 22, 6 minutu falta dira partidua amaitzeko. Oso defensa garrantzitsua oraingoa. Baloian guitzen, Karabantxel. Eta gaur zelako partidua egiten ari den Aitor Ibarguren man of the match esango diogu Aitor Ibargureni. Bigarrengo zatian benetan taldea horre uki duelako, bere geldituekin. Baina hau rematatu egin behar da mutilak. 6 minutu falta dira, gaur irabazi egin behar dugu. Isidor hori eskaini nahi diogu gaurko garaipena. Eta hor baloia galdu dugu, eta atezain gabe, 22 eta 23. Venga, mutilak. Eta Usarte Alex Nogesek. Usarte eskatu du, 24. minutuan, horrek zesan nahi du. Talde bakoitzak bi tiempo muerto eskatzea dauzka denbora bakoitzean. Baina 25. minutua baino leno bat eskatuta beste bat eskatzea dago. Azkeneko 5 minutuetan bi tiempo libre bi denbora ez daude eskatzea, bai? Horregatik Alexek 25 minutua iritsi baino lehenago eskatu du, gero azkeneko 5 minutuetan beste denbora bat eskatu ahal izateko. Ea ba, atakea pixkata ajustatu beharko du orain Tolosak, defentsan ondo gabiltza, baina atakea. Hor dago klabea, gaur partiduan punturen bat edo biak irabazteko, atakean dago klabea. Eta Tolosa berriz ere, 7 jokalariekin kantxan, atezaina kanpan utziko dute. Ea ba, horrek arriskoa daka, ikusi duzu, baloia galdu eta atezainik gabe erresartzen dagoela. Ea ba Tolosa, azkeneko 5 minutuen sartuko gara Laister, ea berdinketa batekin den. Baloia galdu dugu eta barruan zegoen, Juan, eta baloia guretzat. Moitu baloia mutilak, moitu baloia. Julenentzat, Asier Arrañaga, Julenentzat berriro ere. Asier, Andonirentzat. Eta, baloiak kendu digute. Eta hor, argi 24. jokalaria, Reda, min hartu baitu. Ezkerreko behatzean, behatz lodian dirudienez. Lehen aipatutakoa. Aukera dugu, aurretik jartzeko eta galdu. Aukera genuen orain berdinketa lortzeko eta galdu. Eta horrelako momentuetan talde handi batek hor erakutsi behar du. Oraindik ere, 5 minutu falta dira eta edo zer gauza falta pasadike, baino Karabantxel talde honekin 10. postuan daude eta beraintzat hilala bizikoa da gaur hemen irabaztea. Andoni orain horra mazatu lanean. Honi mizta eginez.
Txedoa Karabantxel eta Andonik berriro ere baloia gelditu. Eta guretzako da baloia, bai jauna, oso ondo Asier. Lasai, ez dago presarik eta, lasai. Ongi elaboratu hain jokaldia. 23 emaitzarekin jartzen garen. Eta pazientzia botiak, pazientzia. Julenentzat, Asier Larrañaga. Hotxe dijo Andoni. Inigorentzat, eta barrura, motzetikan, 23 eta 23, bai jauna. Eta Tolosarrak publikoari animatzeko eskatzen ari dira. Ea ba, botilak, ea ba. Poz handi bat behar dugu gaur eta. Gogoratu asteazkenean, Bidasoaren aurkako Euskal Kopako partidua izango dugula semifinala. Bidasoa Asobal Ligako taldearen aurka hemen Usabalen asteazkenean 8etan ezin duzue partida galdu. Eta hor, pena, ia Inigok atakeko falta atera dio. Eta orain hortxe dijoa. Venga, hasi lasai, berriro ere. Julenentzat. Eta penaldia, oso ondo Julen. Orain penaldia sartu egin behar da. Eta nik gehiago esango nuke, 2 minutu ere emango nizkion, baina epaiei ez zaiala iruditu eta zeingo dugu ba. Iker Ortiz, erresponsabilitatea handiko gola. Ea ba, sartzea lortzen duen, haupa Iker. Eta barrura, 24 eta 24, partidua dago mutilak. Defentsa hon bat behar dugu. Orain arte aritu garen bezala defentsa hon bat behar dugu eta gero atake elaboratu bat. Lasai jokatu. Iritsiko da eta. Baloia goituz, Karabantxel. Bat-batekoan. Eta min hartu du besoan. Dani Mutiro gogorra da, eta gainera Asier Zubiria gerturatu zaio laguntzera, eta hor latigoa handia da, bien artean. Hortxe dijoa Joan bat-batekoa. Pena zan ba, gure izanlik, baloioi baino, ez da izan ez. Eta Karabantxel atake luzea egin nahian. Baina mogituz. Pasiua askotzen ari da jendea. Eta falta. Nik uste dute pasiua besoa altxatzeko ordua ere izango dela. Eta falta pasiuan gaude. Bigarren pasea edo hirugarren ez dakizu magarrena da, baina hortxe dijoa Joan, bat-batekoa. Eta oso ondo Asier, ondo helduz. Dana emanez. Ze garrantzitsua den baloi hau ez sartzea. Ze garrantzitsua den. Baina jokalari handiek hoxe dute. Haze zartakoa. Lanzamiento de cadera arderaz esaten den bezala. Eta barrura. Bueno, mutilak, venga. Gol bat egin, defentsa hon bat baloia lapurtu eta kontrara soan. Partidu ere hazi behar dugu. Hortxe Andoni, Asier, Julen, Iker. Asierrentzat. Hortxe dijoa Inigo Arratibel, Julenentzat. Eta zehozek gehiore esango nuke banik. Eta demora eskatu du Alesek, 35 segundu falta dira. Ea nola gestionatzen dugun azkeneko atake hau. Pena da, Ioritz lesionatu zaigu. Bigarrengo zatian 15. Minututik aurrera ez du Ioritzek jokatu eta Ioritzek eta gizon ez dutzela atakean asko agintzen du. Hala ere Julenek lana erruz egin du, oso ondo ari da. Baina, bueno, animo mutilak, puntu bat txikiera, puntutxo bat.
Ni pentsatzen dut hain momentu honetan atezaina barruan utzi eta 7 jokalarikin jokatuko dutela. Ba ez. 6-6-en kontra. Ea ba. Ze garrantzitsuen atake hau. Danik aterako du, Julerentzat. Pasiboan gaude. 2 paso, 3 paso. Eta ez du asmatu. Gaur ere, dirudienez, beste partidu gogor bat. Bategatik bakarrik galdua. Edo bigatik. Eta denbora eskatu dute. Hemen zalaparta badabil maila inguruan. Denbora eskatu dute. Tolosarrak kexu dira, ez dakigu zergatik, hemendik ez baitut ikusi, zer pasatu den. Txamako ere horrari da, protestaka, Aitotxo ere bero-bero, Estaniz eta Tanak mailari begira. 6 segundu falta dira, nik pentsatzen dut jaurtiketaren ematen egingo dutela, ez dakate denborarik jokalderik egiteko, nik pentsatzen dut baloia atera eta jaurtiketaren ematen egingo dutela. Eta Tolosak denbora oso, ez da, 6 segundutan oso zaila ikusten dute gola egitea. Hemen publikoan begira jendea asarre dago. Eta ikusten dugunez bat-bateko presioa egingo dute. Hortxe Juan. Eta partida amaitu da Jaun Andreok. 24 eta 25 emaitzarekin. Zenbat aldiz ikusi dugun pelikula hau. Bategatik beste partidu bat. Laugarrena, bosgarrena, ez da gizemagarrena den, 6garrena, ja kontua ere galdu ditut. Pena da. Zer egingo diogu ba. Beti 70 puntu bat fantazia jola Tolosari hor egoteko. Gaur hor izan ditugu aukerak, partiduan aurretik hartzeko, enpateak lortzeko, baina erabakitzeko momentuan Tolosak kale egin du. Bueno, nik orain utziko zaituzet eta beran protagonista batzuen bila joango naiz, ea zer esaten diaten. Está con nosotros el entrenador del balonmano Carabanchel. Vaya partido. Buah, intensísimo, como habíamos hablado al principio. Queríamos competir y sabíamos que iba a ser un partido durísimo y así ha sido. Yo creo, viéndolo desde arriba, el Tolosa ha tenido muchas oportunidades de empatar, incluso de ponerse por delante, pero a la hora de la verdad, a la hora de cortar el bacalao, ahí no ha logrado acertar. Yo creo que han hecho un muy buen planteamiento con el trabajo de Mista en la segunda parte, eso les ha dado pie a acercarse, y como bien dices, pero al final el hecho de no conseguir ni el empate ni el ponerse por delante, al final va mermando, cuando las ocasiones al final no se traducen en el gol, y bueno, al final hemos sabido sufrir mucho, aguantar un poquito el balón, y mira, pues ganamos 1 y 2 puntos importantes.
importantísimos. Yo desde arriba no me he dado cuenta qué es lo que ha pasado con la polémica con los árbitros con el tiempo muerto. ¿Nos puedes contar lo que ha pasado? Yo creo que he puesto la tarjeta, no hay ninguna duda. Yo le he puesto incluso 3-4 segundos antes de que suene la chicharra. Yo creo que ellos estaban mirando el campo visual, no veían la tarjeta y han tardado en pedirla. Simplemente eso. Yo creo que no hay ninguna duda, yo creo. Bueno, felicidades por ganar el partido y esperamos vernos el año que viene, no sé, porque lo veo difícil que estemos en plata, pero si no es en 2 o 3 años, esperemos volvernos a vernos. Bueno, lo primero, gracias y estoy seguro que sí. Tenéis una infraestructura, un pabellón, tenéis gente detrás que os apoya, así que seguro que si no es este año, aunque vais a estar luchando hasta el final, pues seguro que nos veremos pronto y ojalá sea en plata. Bueno, muchas gracias. A vosotros, un placer. Bueno, hoxe izan dira balomano karabantxileko entrenatzailearen hitzak eta orain Alex Nogues eta Aitor Ibargunenekin hitz egingo dugu. Bueno, buenas Alex. Muy buenas. Vemos que está el tema caliente. ¿Qué es lo que ha pasado? Yo desde arriba no he visto nada. ¿Nos puedes explicar qué es lo que ha pasado? Yo creo que ha sido un poquito el transcurso de todo el partido, que al final ha habido decisiones que eran un poquito polémicas, un poquito arbitrarias. Y al final, en la última pérdida del balón que ha salido de banda, parece que habían pedido tiempo muerto, que si estaban antes de perder la posesión o no. Y bueno, la discusión estaba un poquito ahí. Bueno, la verdad que cuando recoges la tarjeta no estás mirando al juego, entonces está ahí la duda y bueno, ese es el conflicto que hay ahora, pero bueno. A mí la sensación que me ha dado es que había momentos en que lo teníamos para empatar el partido, incluso de ponernos uno por delante, pero a la hora de machacar, a la hora de acertar, ahí hemos andado con precipitaciones y eso yo creo que ha sido el lastre que hemos tenido, ¿no? Bueno, sí, al final es un poquito la ansiedad de la victoria, de que andas buscando, es otro partido perdido de uno, que ves que estás ahí, que juegas en casa, que quieres dar la afición a nosotros mismos y son momentos que bueno, que al final el ataque, pues también la lesión de Joric, pues no ha venido un buen momento y nos ha costado ahí meter gol y esa ansiedad, pues sí, nos ha lastrado. Bueno, Alex, esta semana tenemos el partido contra el Bidasoa en la Copa de Euskadi, el sábado jugamos contra el Zamora, son fechas un poco extrañas, habrá que hacer un llamamiento al público y a nuestra gente para que vengan a animarnos. Sí, al final esto no para, encima de no parar, encima la cosa pues sigue con la semifinal de Copa Euskadi con Bidasoa, que será un partido que encima físicamente nos exigirá mucho, pero bueno, al final es otra competición en la que se ha jugado, se ha clasificado, hay que jugarlo y luego pues bueno, son las fechas que aquí en Tolosa pues empieza el carnaval y bueno, a ver si con esa alegría de la fiesta pues podemos despejar un poquito la cabeza y seguir mirando a ver esa victoria que no llega. Bueno, Alex, muchas gracias, a seguir trabajando y siempre decimos, jugando así llegarán las victorias. Se nos está yendo la liga, pero yo estoy seguro que todavía 2 victorias en Usaba los vamos a lograr. Pues a ver si es verdad, Venga, Alex. Venga, gracias. Eta gurekin dago hemen, niretzako gaur Aitorrek esaten den bezala man of the match, Aitor Ibarguren. Atxaldeon, Aitor. Atxaldeon. 12. minutua ustetzala, oaindikan gol bakarra sartu dizu, Ze pasatua, defentsa ona, zu oso partidun sartuta zen den, nola ikusi zuzuk asunta? Betikoa, defentsak laguntze bau, geho erresagoa da, lehenko azten Gijonen jolaztu genuenean, bigarren zatin, uste 12. minutu nola, gehatu nula aurrenekoa. Eta azkenen hori da, defentsa intenso badao, defentsa laguntze bau, geho, haik askoz inkomodogo bat botatzeu eta portero bat entzago asko simplegoa da, metide. Ze mina indion Karabantxeli Juan Muñozi mista itea? Bai, atzo planteatze genuen zeu zertan, baina hasiera baten ez de uinoiz funtzionatzen partido hasieratik miztaitea, baina dakatenen jokalari bat olain relevantea dana, hila dana, beak muitzeuna naiz da gero gol asko ez ditun sartu, baina beak azteunean, beak sorteitunean superioridadeak esklusiok eta dena. Olako jokalari bat dakatenean, gaur ikusia, mizta batekin, gaur behintzat, ondo batea zaigu eta behiek asko deskonektatu diteu. Eta azkeneko gola sartu duna, kaderaz? Bai, hoi pasio batian, azpitikan, nire palotikan, hoi neria da. Bueno, zuria, egia esan nik orkoitikan ikusita, geldi ezina bezala, matez duna. Hoi nire tokitikan sartua.
Bueno, eta guain, ja temporada amaitzeko falta dira aztait, 5-6 partidu, gauza oso zail dago, ez zinezkoa ez dugu esango, baina oso zail dago. Zenbat partidu iraziko itegu, Aitor, a ber? 2 gutxinez. 2 gutxinez? Gijoni, aurretik geratzeko, eta bestia Zarautzen. Bestia Zarautzen? Seguro? Bueno, nik firmatuko nukei. Eskerrik asko Aitor, man of the match, deituko izu gaur, eta ondo segi, bale? Eskerrik asko. Bueno, hoxek izan dira gaurko protagonisten hitzak, orain momentu batean gora igo eta urrungo jardunaldian ze partidu izango ditugun ikusiko ditugu eta errepesatuko ditugu momentu batean. Guain, eskertuko nike nire lankidei urrungo jardunaldiko taula erakustea. Hortxe dugu, Tolosak MMT Seguros Zamora hartuko du, gogoratzen dugu errege kopan hemen Zamorak 20 eta 23 irabazizuela. Gero Amenabarrek Pontevedralera jomarko du, Tegurraren aurka, Sezina Grup Alcobendas Alarcos Ciudad Real, Caja Sur Córdoba Barcelona, Zumosolars Palma Gijón Jovellanos, Jambo Bordils Cisne de los Sauces, Covadonga Viveros Erolnava eta BMC Torrera Vega. Horrelaxe, hausi izan da garko partidua, pena izan da, baina beste behin ere bategatik galdu egin dugu. Bueno, hemen dikan bestik ez dizuet kontatuko, nire aize gabe nahi bainao, korrik egiten hasi beharko dugu pixkaraka, bestela bate. Hoixe ba. Bueno, agur bat hemendikan danari eta urrengo asteazkenean gogoratu Bidasoaren aurka jokatuko dugula kopako partidua hemen semifinala Usabalen eta tamalez ez dizuegu telebistaz emango, beraz ona etorri beharko duzue partidua gozatzera. Nik behintzat nire gomidapena egiten dizuet. Bueno, eskerrik asko eta beste bat arte.